Nor pentsetan dozu izango dala? Amaia Kaiero hartaraz naz, kasetarienaz, eta, gatikeko jentantzako igual, batezbe Amaiita izango naz. Onbiluen bizinaz, akauko urtietan han egonaz, gatikekoa betikoa, da kariño berezi dekotzete herrieri horren duderik, ez da? Irudituten jat, Euskaraldi oso modu politxe dela, normalien konturetu barik iten dugu zen keuse horrek eta kanbizetako. Igual askotan aukeria deku uno gaze euskeraz berba iteko eta ez dugu iten, da lehenengo berba hori falta da asko, eta betzetan honetan egunetan konturetuko garezela zenbet aukera deku zen ingeruen, aprobetxetan ez dugu zenak, eta neutzako aukera on bata jenteantzako geure hizkuntzean konektetako. Nik ez da pentsetan modernoa ez da nik euskeriaz badeko aukerak eta kanbizetako eta kanbie da, amolde da. Badeko beti-betikoa dan susterrak hor dauz eta basea hor dau, ero kanbizetan da, eta badauz, ero berbak gauza barriek eta esateko da, beti topetan dozu, akauen askotan berbaketan nondik etorten diez, inglesetik edo erderak ez dugu kolakaua inventau, esango dut, eurek ikin dabe berzinio bat erderazkoa, da guk askotan beharren da esan du, hau zelan esan bide edo, zelan esan leita, noberak emoten dutzo buelti, eta gaun zeure berbakaz ikin dozu esplikazio bat, nik askotan da, inbierru zunean itzulpen bat, esaten dut, ez dut hartuko berbaz, hau, ez da, haman semerik ulertuko duenik, da esan zeure berbakaz, eta nuketzetan badala, ez da, kuelgarako eta nik, eta edozetarako euskera erabiten dut, ez da pentsetan berbak falta aztezenik. Igual, jende askok, batezbe, gure ingeruen eta pentsetan izan dugu, etxeko euskera dela, edo ez dela benetako euskera dekune. Eta gero hori kanbizetan joan da. Zezenbetetan pasedaz neuri beharrean eta igual kanpora joen, entrevista bat iten da. Euskaldun etopeuta. Ez be, neuri etxekoa da, ez da euskera eta zelan ez da ba, sano politxe da eta isu hori da. Igual horreri bilurre galdu dut, egun nigatiketik mungire joan nintzenean, gatikeko izite erren baserrikoa nintzen da, aldeana. Eta neure euskira erabili eskinon, asan, behile bakarri falta zatzun ondoan. Eta neuke neuen iten gatikeko euskirarik, batu egiten nuen, eta gero urti pasezien, eta horrek kontogerik eta lotzak eta pasetan dozuz, jentia horren horren kontra edo guan edo pentseta ez dakit gitxi hau dala edo eta pentseta horreri bueltia mundakola. Badakit, nire partetik por lo menos kompromiso listala galduko. Ez dakit, kariñotik iten dut, esan dilen esan dutena maitasunetik orduan hori inesin da, konturetuten garezenean zer dekogun. Zer politxetan euskiria eta zer berezidean. Oisa bitxardien biziriko moda, eta euskaldun gogorrak arez, asik ingu. Hau izi edo belarri prez, bastait, izetekotan bizek izango nintzake, esan digun igual praktikoena hau bizi izete izango da, baina bizeti ez aukera honak egizan. Hemen aldaz izango da. Hau, loiteko ez dakit nu bihar, ez da?